Kaixo, ongi etorria, txillida olinpiadako problema matematiko hau egiten saiatuko naiz. Problema geometriko bat da, eta izenburua, zirkulua ala karratua, eta jartzen du. Zer egokitzen da hobeto, forma karratua zulo biribil batean, ala forma biribila zulo karratu batean. Beste era batean esan da, zein forma hartzen du bere zuloaren proportzio handiagoa? Bigarren galdera zehatzagoa da eta guretzako behar da erresagoa ulertzen. Esaten du proportzio handiagoa. Gu badakigu proportzioa da zatiketa bat. Orduan, zatiketa hortan batetik gertuena dagoena izango da proportzio handiagoa. Izango litzateke, hau da, proportzio bat, eta inbako nuke, zatiketa bat. Biribilean, karratua, eta hemen, bigarren proportzioa, izango litzateke, karratuan, biribila. Ikusiko dugu, zein dan bietatik proportzio handiagoa. Orduan, jakin behar ditugu bi formulak. Azaldak kalkulatu behar ditugulako. Orduan, azalera borobilarena edo zirkuluarena izango litzateke pi bider r ber bi. Eta karratuarena izango litzateke aldea ber bi. Orduan, formulak baditugu, proportzioak ere bai, orain goazen kalkulatzea. Lehenengo proportzioa. Biribila. Zein da bere erradioa? R, ezta? Zentrotiko radio joalako. Orduan izango litzateke, hau, pi bider r ber bi. Orain karratua. Zein da bere aldea? Ez dakigu bere aldea zein den. Ez dakigu hemendik hona zenbat den. Orduan, egingo dudana izango da Pitagorasen formula erabili, ezta? Jarriko horrela. Eta triangelu honetan, hau zenbat da aldea, guna eduguna, hau ere aldea, eta hau, bi aldiz R, ezta? Bi R. Horrek esan nahi du, hipotenusa ber bi dela kateto bat ber bi gehi beste katetoa ber bi. Berraketa egingo dut. Orduan, bi R bider bi R izango da lau R ber bi. Zeda bi bider bi lau, R bider R, R ber bi. Eta L ber bi eta beste L ber bi zenbat dira bi L ber bi. Eta orain, gauza bat gertatzen da, begira ze behar dugun guk. Hoi da, azalera, L ber bi, hemen ditugu bi. Orduan ziren ezakegu, biak zati bi. Orduan egiten badut zati bi eta zati bi, ze gelditzen zait? Hemen, bi R ber bi dela L ber bi. Orduan, badakit azalera dela bi bider R ber bi. Hori da jarriko dena hemen, azalera hau. Bi R ber bi. Eta orain, izendatzailean eta zenbakitzailean berdina baldin badago, hemen bezala, kendu daiteke. Hemen. Eta ze gelditzen zaigu? Bi zati pi. Hora lehenengo proportzioa. Hau da, 0, ze pi da 3, orduan atako zaigu 0, zerbait. Batetik gertu, ezta? Orain goazen bigarrenea. Bigarren proportzioa. Karratuaren azalera, hau, orduan da, hau zen bada. Hoi jakin behar dugu. Egin golduan hau da, R honekarri. Ze hau ere R da. Orduan, hemendik horrea R baldin bada, horrea zen bada, beste R bat. Orduan, hemendik honea zen badira, bi R. Orduan izango litzateke, honen azalera, bi R ber bi, zeda L ber bi, bi L ber bi. Eta hori faltatzeko goikoa. Goikoa esan dugu dela zirkulua. Eta bere formula da pi R ber bi. Noski, zirkulu hau. Eta honek, biak dute azalera berri, ja horra jarriko dugu pi R ber bi. Zeba da bi R bider bi R hemen egin dugu, ezta? Lau R ber bi. Eta goian da pi R ber bi. Kentzen dugu. Eta hau gelditzen dugu. Pi zati lau. Hora proportzioa.
Horak egin bat dugu, batetik zein daun gertuagoa. Hau, ala hau. Aukera desberdinak daude, nik bi azalduko dizkizut, lehenengoa da kalkulagailuarekin. Ze txileran uzten digute kalkulagailua erabiltzen. Horran egiten badugu bi zati pi, ateratzen da gutxi gora bera, ze biribildu behar dugu 0,6366. Eta zatiketa egiten badugu, ateratzen dugu gutxi gora bera 0,785. Horrek esan nahi du, hau proportzio handiagoan dagoela. Hobeto egokitzen da. Hau izango zateke egokiena. Beste erabatea nola egin daiteke? Izan daiteke erantara. Bi zati pi, eta gero hemen dugu pi zati lau. Zein da handiena ez dakigu. Ez dakigu. Bakigu desberdina diela. Ez dakigu zein da handiena. Horra ez dut ikurrarik jarriko torrela, oraindik. Horran, aukera desberdina daude, badakizu, egin daitekela, zatitzen dauna bidertzen pasa, bidertzen dauna zatitzen, eta horrela. Horran, beste aukera horrela da, bietan bidertu pikin, ezkerta eskubi, horran gu badakigu, joan egiten zaizkigula piak, izango litzateke bi, eta hemen pi berbi zati lau, eta egiten dugu hemen bider lau, eta horran, hemen joarte zaizkigu, geditzegu 8, eta hemen pi berbi. Hau zen bada, 3,zerbait bider. 3,zerbait, hau da, bederatzi eta zerbait. Horren, hau da handiagoa, hau da handiagoa, hau da handiagoa. Beraz, zein da handiagoa, hau. Hau izango litzateke, ezta? Handiena. Proportzio egokiena. Bestera, badakizue, ni bai modut horrela, eta hemen horrela, eta hemen ez dakigu zaren, zatitzen dara bidertzen, eta argi dago horrela dela, ezta? Biak baliokideak dira, baina hau egitea interesgarria da, hobeto ulertzen delako. Azalpenak lagungarriak izan zaizkizulakoan problema ulertzeko, beste bat arte. Agur!